Non dago? Zer egiten dute bertan? Yoga, lo, luzaketa ariketak? Elkarren artean hizketan aritzen dira? Mokoka akaso? Segurazki ardo botilak izango dituzte. Eta jateko gauza goxoak. Baina ez dezer entzuten? Benga, zerbait entzungo da. Bertsoaren munduan zurrumurruak sortzen dituen zerbait bada, hori kartzela da. Durangon gaude eta gaurko bertso saioa Landakon izango da. Eta kartzela Horkori izango da. Baina zein izango da gaurko kartzela zaina? Ander Elortegi. Goazen ezagutzera. Kaixo, Ander? Apa, bai. Nik nahiko nuke kartzela ikusi. Uste duzu posiblea da? Bueno, gaurko gaitxik ikusko dugu. Bai? Bai? Vale. Venga, bazen. Zera kartzelia, gaurkoan. Ze kartzela polita, ez? Bai, a ber, gaur suerte euki dugu ez kartzela eskasa bepe bai, baina gaurkuek itxura zonako. Hemen dekogu Peru, beste gaurko kartzelerue. 3 kartzeleru ibitzen gara normalien buelta-bueltaka, Peru nanaizie behinat eta 3. Da, gaur Peru eta bizoko. Eta hori zer da? Bueno, hauxe da bertzolarizek apuretere jateko eta edateko ukitzen da bena. Untxe hasi garaia probe preparetan, hasiko dira bertzolarizek heltzen, eta animetan mazera, super. Eta nola egoten dira hemen bertsolariak? Lasai, batera, edo elkarren artean hitz egiten dute, edo... Saion arabera. Izen alda saio batenen 6 bertzolarizek azti euren artean berbetan, eta kartzelako minutuek berba eta berba, eta hori, edo izen alda iziltasunien pasau, edo danetarik. Zuek kontziente zeate zenbateraino jendeak espekulatzen duen leku honen inguruan, eta jendeak nahi duela jakin nolakoa den hau, nola egoten den jendea, eta... Kontziente bana, ni neu kartzelero ibili aurretik beti galdera horrek eitzen dut zen nire buruari, ez? Bai, egiz esan hemen sekretu edo, bueno, kontu kurioso asko pasetan die, baina, bueno, kartzelan pasetan dena, kartzelan geratzen da. Zati bitzen, ez? Hasikerako zozketan eta aldarte animoso hau eta igerten da, eta bertsolarizek pasilloetatik dabiz, euren agurrek errepasetan, atzera eta aurrera oinez. Eta gero ja, benetan kartzelako orduen hor ja seriotasun handiz hau, hortentzino altu hau edau, eta hor bromak itxi, hor bromarik ez dau. 5. 6. relajau hau ibiltzen dire, baina 2. ja badaki 20 minutu barru kantura doiela, orduen 2. jungo da komunera, isolatuko da purbe, doinu errepasatuko dau, adoienin 3. bardin ingo dau, eta lanik 6. arte. Hau zer da, kartzelako patioa bezala, ez? Hemen ibiltzen dira paseatzen? Bai, ez esan lehik, hemen barruen egon dauz sartun da, baina, bueno, oine agurrek errepasatzen eta hemendik ibiliko dire atzera eta aurrera, komunepe amendeko guz, orduan izin alda bat ematen hemendik pasati bai. Eta, bueno, ja laure jota dauz, nik barrurantza joan bidote sosketara, ja Iker ustot prest dauela sosketarako, orduen barrurantza joan gana. Bale, ba. Bueno, sortea. Eskerrik asko. Agur. Handi. Bai, algo. Sei. Bia. Jon bost. Nire. Jon bost. Dua. Eu. Aitor. Laua. Ni. Iñaki. Bosta. Jon. Sosketa? Ondo. Bata uste dut dela miren artetxe, eta zei ama oian nahi gora. Eta gora inabiz doinuek eta dozten euren kontura, badakiz non gazen mierda ben sortzeko handizen, nok sortzeko txikizen. Eta, bueno, ez, ondo, giro darra daki, horren artin nabiz, bueno, Doinuak hemen uste dituzte? Bai, bueno, ez danak, baina nik uste dut ja azkenengo urteetan da tendentzia hori badauela, ez? Ba, igual doinu bat edo bi, segun gaize humoretik joteko edan, edo
zer itxori joteko da, eta nik uste dut hor pare bat doinu ukitzen da zela aukeratute, eta hori jentik ez daki, baina, bueno, bai, askotan hemen dijoten idaztute joteko. Eta gero zuek laguntzen zue bertsolaria? Gaur kontaktu bisuala dekogu, berez, eta orduen nahiko errez dekogu. Estantzien mobilen bidez ibiltzen gara abisatzen eta, baina gaur nik gungo gara hemen, eta gero pasillo horrekin emiko dugu, ustot euria hasi dela eta igual aterkipen emerko dugu gorgo pasilloa, ikusko dugu. Saioaren erdian gaude, orain hasiko da kartzelakoa, eszenatokia hutsik dago, eta Ander Laizter etorriko da, beraz, ea dena ondo dijoan. Kaixo, kaixo. Zer mozun arratsalea? Ondo, ikusten zu hemen hondakinak ja. Berdai esplikata guzti. Bai, batzuk gozetut egili dire. Ondo, kafetxu bat ekarri ditzagu hemen Alboko tabernatik, eta beste ere girona auki da euren artean. Inoiz pentsatu duzue zuen kartzelero lana munduko onena dela? Zuek bertsolariak hartze dituzue preso, egun berean askatze dituzue. Hori ona da. Bai, alde horretatik begitxute egiz izan. Kartzelero jatorrak zarete. Bai, egize da izena ez dela igual egoki izena, kartzelero izena, baina, bueno, goal egintzen gara gure lanarik eta ondoen eitzen, eta bertsolari ze gustora badauz, gupozik eta hemendik eta bekera. Eta orain, dena jaso? Bai, apurka-apurka batuko dugu eta furgonetan sartu, da hurrengo zaiora. Bale, lagunduko izuet. Erdo.